berdin pentsatzen jarri naiz. Gaur datorren hau ere ez da egun arrunt bat, baina zer ote da gaur ere bestengandik bereizten duena, agian atzerantza hobeara. Oroitzapenak astintzen hasita anagertu zara, ez zintudan espero nire bihotzean, eta non zauden orazoaz denborak eraman zintuen, beranduegi da baina maite zaitu. Zure pausoak jarraitzen hasiak nintzen, ez bainuen nahi bakari eratzea. Denbora pasala, etxipenak teiok agertu zen, zure arrastoa galdu nuenean. Eta orain zer, aurrera begira nola segi behar dut, iraganaztu behar hori da zailena, eta indarrak biltzen baditut lortu